Mugikortasun astea iritsi da, Lasarte Oriako udalaren enkizun bat ezela, hementxe gaude, Okendo plazan gaur, eta herri kirolak egin nahi ditugu. Eta 11ko laguntzare badaukagu bestelako jolasak egin ahal izateko. Nolabait beste naztalean jarriko ginateke kasu horretan. Kale nagusian izango gea, berdin, jolas herrikoiak ingo ditugu, eta ostiralean bizikleta izango dugu ardatz nagusia, eta eguraldian lagunduko digulakoan gaude, beraz animatu denak honea etortzea. Ohiko bizikleta martxeaz gain, aurten azoka bat antolatuko da, bigarren eskuko materiala izango da azoka horretan saldu aldala, saldu eta erosi aldala, eta animatu zaituztugu, zen zuen trasterotan begiratu, zen ziur badukazuela zerbait txikia geratu zaizuena, handiago bat nahi dezuela, aldatu nahi dezuela, eta ziur aukera izango dezuela, aukera paregabe izango dira, horrelako gauzak ateratzeko eta berritzeko. Beraz, animatzen zaituztegu, miatu zer daukazuen, eta hementxe izango gera lauterritatik zazpiterritan, baina 3 territan jasoko ditugu zuen materialak.